Kristen Stewart eta Ricardo Darín bezalako izar handien ondoan, Aitor Arregi, Asier Altuna eta Iban del Campo zinemagileen lanak izango ditugu aurten. Bere txikitasunean handia den industria baten sekretuak ezagutzeko prest? Aitor Arregi veteranoa da zinemaldian. Bere azken film luzeak Donostia zinemaldiaren epaimailaren sari berezia lortzeaz gain, 10 goia jaso zituen. Nolakoa izan da La Trinchera Infinita izenburua duen abentura berri hau? Aitor, duela bi urte hemen izandako arrakastak, ez dakit presinua, animoak, ze ekartze dotzu zeuri horrek? Bo, nik batez be animoa, ze baki zer dan, hasi eri bentze baki usan, ez dakigu gehoia pelikuliak bizirik urtengoan, injartut urtengoan hori ez dugu jakitxeik, baina lehenengo hasierako ze horrek, ba, inbiarrak eta zein den, ba hori ez, bidia eta gidoia edo egun horretako bat, ez bestan alde egunekua eta baina gutxi gora bera maskauta dago, ez? Orduan, urdurit jasun etorriko da, baina batez ere momentu honetan, egun batzu faltan, animua ekartzen dut, animua eta ilusinua. Zelako prozesu izan da Antonio de la Torre eta Belen Cuestakin lanetia? Ba, esperientzia bat izan da, bixiak oso aktore honak dira, esango neke, hola, topak, ez? Goi maiakuak. Fusilaua, larena. Eta aldi berien oso ezberdinak. Oso ezberdinak, eta hori nik uste ondotan atorri da pelikulentzat, eta personalki nik asko ikasiot, eta bai, bakit bai beste kidiepe hori pentsakien da baila. Antonio da oso bizterala, oso barrutik eta bitxako hausak, eta igarrin bideo benetazkoa dela, zuk igual emunan zatzu indikazio batzuk, eta kontutan hartzen dutzu, baina beak baita frontoi lan egiten dago askotan, zaten joa Nikola Estot ikusten da beste era bat izan behar da, eta harrapo bidau realidadia, bestela ez da eroso sentien, ez? Osea, joen bia basatu, joen bizatzu, ez? Pikin bat, adibide txiki bat jartziaren. Eta Belen aldiz da beste eskola batekua, ba, txeko lanak inda ekarri, perfekzinua bilaketan, bisa bilaketan da hori, ez? Perfekzinua, baina, bueno, txeko lanak ekarritza, ja, gidei bat, klaru, osea, bide gorri honetatik noia, eta gero ia eskaketan mozuzu aldaketa hauin edo beste hauin eta beste hauin, ba ingo dutzut, baina nik neria mugutzutena oso ona izango da, ez? Benetan, gero ikusiko, oso, pelikulan bisak oso ondo dauz, da, eta hor duen, ba, horreati ia bakarrik, ba, bueno, mehaz izan da esperientziak. Eta hiru zuzenda izatean kontua, ze, bikin bai, baina oin, hirugarren bat bezartua, horrek ez dauk korapiltzen prozesu dana? Bai, ba, bai. Segun eta nori galdeketa zatzen eta segun eta ze fasetan, ba, gauza bat obesti erantzungo. Segurante nik ez dut esango Josimarik esan dagoena, o Jonak esan dagoena, o segun eta ze fasetan. Kanpotik ikusitzen, ulerketan dut, arraru izatia, baina guk lanitzeko era hori daku aspalditik. Handian adibidez, Jon eta Bixo ginen zuzendari, baina Jose Maria atzetik prozesu oso oso presente egon zen, prozesu guztixen. Loreak enbe, ba, Jon eta Jose Mario zen, baina ni egon intzen. Ba, ez hain presente Jose Mari moguan, handian, ze, bueno, ba, beste gauza batzuk enbe bagagitzen, da hori, baina, nire esan, guk azkenien prozesu hori jarraiketan du. Igual sinatzen dago epik, kasuntan iruk, baina talde guzti xekartzen dago parte, sentzikintzen du lako, hola, pelikulia injartu ikindala, eh? Sendotasun bat dakola, eta zube sendo sentiu behar zara pelikulia eri buruz hitz egiterakoan, ezta? Eta erakusterakoan jendian. Orduan, zentzu horretan eta bai izan da, ba, bueno, ez da izan berezikiko saltua. Espainiako gerra hainbat filmetan landu da, zer dauka edo zer ikusiko barrixa pantailan aurrian Trintxera Infinitan? Espainiako gerra zibilian hasten da, Andaluzian, ezta?
eta amaitzen da 79an, 93 urte kontatzen da pelikula honek, ezta? Beraz, gerra zibiletik, pasatzen gara posgerrara, eta gero ba, diktadura frankistela, eta gero, ba, bueno, Frankoen azkenengo urte hori horietara, ezta? Eta hori, ja berez, urteko puru hori edo kubritzia edo, ba, bai uste dugu, albizkat, bai ikindola, desberdin edo beste pelikulatik konparuta, ez? Baina nik hortaz gain bai uste dut gerra zibilan ikaragarrizko zera, episodio historikoa dela. Harrapatzen dugu, ez dakiz eman mila episodio. Eta uste dut ondikan azala besterik ez dela kontau. Uste dut gerra zibila esan balitz, ez dakit beti izaten dut, baina estatuetuetako atal historiko bat, Amerikan egingo lukete ez 500 pelikula. 8500 baizik eta ez zian nekatuko egiten. Gero hor baita dago, pixkat garbi komentatziaren edo, ez dakit, olako ideia bat edo ez dana guztiz erreala. Jende asko esaten da, jo, una maz de la guerra civil, Espainian esaten dut, Baina datuak eta esaten daue, konparauta beste pelikula mota batzukin eta askoz gutxiago dela. Gertatzen dena da, momentu batetik aurrera, politika, gaur egungo politika nazten dela hor, eta justamente hori kritikatzen dutenak, una más de la guerra civil, es que no saben hacer más el cine español, hau zerte dutenean, ez da? Behaik, seguramente horreiteko gehientxuenak ez toaz, zine estatala ikustea, ez da? Orduan, kritikatzen duzu, baina bestela be, berezikiko interesik ez daukazu. Nik uste dut badagola zerbait arrarua. Zeuentzat, ze suposatzen dau zinemaldiko 9 egun horreik, zer dauka horre atzeko lan izugarri horreik, jendeak ez dauen ikusten hori. Zer dauka horratzean edo, zinemalditza zeuentako zer da? Bo, guetzako beti izaten du eta hola sinisten du, argi eta garbi, zinemalditza foko bat da pelikuliantzat. Hau da munduko zinemaldirik importantinetako bat. Eta bertan baldin bat zaude foko bat jartzen dizute gainera. Eta orduan horrek kriston bultza emotizio pelikulia. Egixea da, arrisku ere badakola. Ez pa ondo urteten, ez pa guztaiten, foko hori ere hor dao. Orduan jendien abari juiken dago. Ba, ez da oso ondo urten, tal, ez da asko guztau. Baina guetzako funtseskua da. Gure aurreko pelikulatan be, kriston, estrategikoa izan da, hortik aurrera hasi da Loreaken eta Handian eta Lucio onzanien dabe bultzaka da eta lasterketa hori. Eta hortik gero etortzen da guztixa, ez? Beste zinemaldi batzuk edo beste sari batzuk edo gure liga azkenien hori da baita, ez? Pijimate saiatzia guk ez duiten pelikula ondixak eta ez duiten beste pelikula guztiz zangonek ez dakit mainstreamak edo, ez? Eta orduan guk olako zinemaldi potente bat etxien aukitia bizi du lujo bat emoguan. Eta zinemaldixan ostian, zer? Ba, zinemaldixan ostian, ikusiko zela urtean den pelikula ez da, zinemaldixik bizirik edo gurtuta, edo gero estrenatuko da, urrian 31an, eta gero ba, bere ibilbidien gau zinemaldi ezberdinetan, egisa da beste batzutan baino murritza guaz, hor eskubide plataforma eta telebizioa medio, ba, adibidez Handiak edo Loreak ekauki duen urtebete hori edo ez dago aukiko. Baina, bueno, diru hori beharrezko izan da baita pelikula egiteko, orduan, ba, bueno, ba, aki usin zan jokua. Rosa, se ha acabado. Han fusilado a la arena. Al Enrique, al André, al Quijo. No me fío de nadie ya. Están diciendo que ha hecho cosas horribles. ¿Quién ha dicho eso? Todo el mundo. Prométeme que no vas a salir si yo no estoy aquí. Duela 14 urte zinemaldia aztoratu eta Epaimahai Gaztearen saria lortu eta gero, Asier Altunak Etxebestetarren historia berreskuratu du. Agur Etxebestek harrera bere izango aldu.
Kixi, film baten sortze prozesua luzi izaten da. Hasieran irudikauta zaukatzuen film bera da ikusiko una laster? Bueno, ni gustatu da gidoitik edo paperetik pelikula pasatzean beti mejora egiten da normalian. Hilik ez un pelikula gaizki, baina normalian mejora egiten da, ez? Baina, bueno, azkenean komedia izan ni pelikula hau, ni gustatu da beste pelikula batzutan, baina errexagua edo dala prozesu guztia, ez esan nahi dut. Batez behin montaje garaian, beste pelikula batzutan, ez dakit dokumentala izan dala edo, ez dakit, igual Amama bezalako pelikula bat, bat daukala beste, ez dakit, poesia gehiago edo, bazaiago izango urte da montajea. Hemen barria erakiten badau, sekuentzia batek funtzionatzen badau, geratu itxera eta bestela kanpora doia. Orduan, alde horretatik, ba, pelikula hau nik uste dut erresagoa izan dela ba, beste batzuk baino, ez? Hemen ez gaitu inok ikusten baitea, kendu arropa. Zer dute etxe bestetarrek, bigarren aukera edo bigarren film bat eukitzeko? Bueno, nik uste dut eukitzeban arrakastaren ondorio zetorri dela bigarren parte hau edo. Gero, hasieran ja, ba, pelikula estrenu zanean, bai bultzatu eskuen produktorek ba beste bigarren parte bat egiteko, baina bueno, guk beste proiektu batzuk gauzkaun eskuartean da, bueno, iritsi da momentu bat, ba bueno, Telmo eta Bixok esan gain da, zaitik ez dugu erronka hau harrapatzen berriro botaz eskuen hori, ez? Ba esan zuzkoen aurringo gendun beste bat eta bueno, Gustavo Jakun batez be oso politxa dalako pertsonai berberekin, 15 14 urte beranduago beste historia bat sortzea, ez? Ja, bueno, denbora euren arpegitan ere benoen pasua ba euren arpegietan ikusitzen da eta aparte ba bueno, ba da ariketa oso politxa, ez? Oso erronka politx bat da, ez? Eta alde hortatik, eso esan nahi erresa denik, porque bueno, ba bigarren parte bate beti azka arriskuak. Baina, bueno, hori bat ez be, ba, idazterako orduan gozatu gendun, hasieratik pelikula idazten, gure intentzioa izan zen hasieratik komedia puro bat egitea, barriara egiteko pelikula bat, eta alde horretatik ba, beste pelikularen nik uste dute helburua beste bat zala, oin aldatu da, baina, bueno, bat ez be, ekipo berakin lan egitea, izan da gauzaik politxena, ez izan da, dano juntatzia ez bakarrik aktoriak, ekipo isa dana berdina da. Eta bueno, ba, familia bat garela ba, somatzen dugu eta hori oso eharra da, ez. Txispazo! Txispazo bat! Txispazo! Prezino gizai usan duzu, Ez dakit, nik uste dut, bai erronka, gidoia egiterako orduan, bueno, apustua zan ba, pelikula oso hon bat egitea, ez? Eta badakago pixu pixka bat, baina, bueno, gero benetan eguneroko ba, azken prozesu guztian ez dugu eukiola, kriston pixurik gozatu deu, nik uste dute esperientzia ere, bueno, pixka hartu dugula urte hauetan, eta, bueno, batez be gure kezkasan historiakin azertatzia. Bestea, bageik iun, ba, bueno, rodajea eta, bueno, aktoreak zuzentzen da guzti hori, bueno, teknikoki eta izugarri ondo geratuko zala, baina gure erronka hondixena zen historiakin ba, azertatzia, ez? Eta Gustavo Jakun uste baino gehiago. Benetan egon ginen nahiko, bueno, hasieran bai izan zen gorakada bat, eta jo, seguro ikusten egin duela ba, historia berria hau zondo, baina gero sakonian, ba, bueno, bat ez be, bukaera amaten da, ibile ginen nahiko ba, bueno, Gustavo Jakun, eta, bueno, ba, horrek ez dakit, askotan, ba, dudak jartzen da hori, ez, ba, batzutan historiak barrutik edo ateratzen denean, edo, ez dakit, guk baditugu beti, ba, historia pilo bat gure, bueno, hor kajoian gordeta, ez, eta hau da, ez dakit, zelik enkargu ba bezala, edo, bintzat, kanpotik etortzen den zerbait, ba, eskatzen dizutena, ez, orduan, ba, bueno, reflexionatzeko ba, beta emoten dago ba, horrek, ez? Aberre komenidan ba, hartzea lan hauek eta pixkat barrutik ateratzen dian historiak alde batera utzita edo ez. Eta, bueno, nik uste dut azkenean
ondo etortzen dira danak. Danekin ikasten da, eta batez be, ba, bueno, ba, gure ogibidea hau da, eta egin bia dira bai. Politika da hon moduan kontuan izan da, zeuen gidoia, luze ala motz gerau da? Bueno, politika gauza bat eta pelikula beste bat, ez. Guk barre egiten diogu gure buruari, bai gure ba, udaletxean funtzionatzeko erari, baita gizarteak berez, ba, herriak aldaketei ba, dituzten bildurrei, eta bueno, azkenean aurreko pelikulan bezala, gure ba, bueno, pelikula honek islatzen du ba, gure herrisa. Aurten be estrenaldian, zinema dixan, hankaz gora jartzeko prest? Ba, ez dakit, dike egisa esan, beste banlan askotan nago, sartuta eta ez dut duki bilera bat ere, ba, pixka zinemaldisa prestatzeko ez, baina, bueno, seguro ja, kontuan hartuta, ba, azte hartian estrenatzen degula eta ostiralian, ba, sala guztietan egon gara pelikula, nik uste zara eta desente ateratzea komenik jakuna. Baina, bueno, azkenean gure helburua da, ba, pelikula jendearen gana iristia, ez, bintzate juten danak ondo pasatzea, eta bueno, gero hortik ba, ahosa-ahos zabaltzia alde guztietara. Zein bilbide aurrek uste dut zazu pelikulai? Bueno, nik uste dut jendearen, publikoa bilatzen dauen pelikula badala, ez. Berez, festivalak eta ilizke, baina nik uste dut batez be publikari begira dauen pelikula badala. Zeratik ez emakume bat? Emakume bat? Bada, garaia. Emakumea puztu horietan egon gaita zen. Bai. Zai? Ni. Zu? Giroa nahaz egia zegok. Aiek tiro gota baino lehen kabian eskutatu beharko uke. Kabian? Alkatzen zautzile ardek. Eskerrik asko. Artzaztu lasai, Manurisa. Zuk ez ez ari mea. Hau, ez da, gure kompetentzia. Eta zein kompetentzia daba. Martin jena. Martin! Bai! Gauza dauden bezala jarraitzea nahi diagun besterik ez. Zer nahi duzuk? Benez duela bezala bukatzea? Hemen ez gaitu nioke ikusten baitea. Kendu arropa. Eh? Eharki aldatu zen bizitza patizio. Lehen emazten egiten zuena, guainik egin behar. Eta behar egiten ziena, Andreak? Zite zu hemen. Zure egin utzi behar ditut. Nerekin? Jos! Diaz! Ea noiz ikasten dezuen gizonek, emakumen erabakiak errespetatzen. Patricio Suetze, añor. Maria Luisa del Kate. Ez titula berrez ikusen. Tontakume horiek! Etxe beste. Zer gertatzea? Hemendik aurrea. Gauzak nire modura ingoia. Eta beteranoetatik hasi berrietara, Iban del Campok Glittering Misfits bere lehen filmusea zinemaldian estrenatuko baitu. It's tougher, mostly because of, as is always the case, artists getting priced out. You know, it's very difficult to be free and loose and experimental when you have to keep down three jobs just to, you know, do rent and groceries. But, you know, so far,
everybody's managing. I mean, you know, we haven't... I do know people who have left because they just saw no reason to keep paying for it and gone other places. And if it keeps up, New York will lose it. I mean, it can't be the cultural capital just because it's New York. You don't get that. You have to be open to people, you know, that mostly have their spirit to offer and don't come with a big fat wallet. And that's really difficult now. But thankfully, people are figuring out ways to make it happen. You know, hungry, crazy artists can be very resourceful and come up with all kinds of ways to make things happen. So far, I'm still optimistic. For all the things you've done, the battles that you've won, the way you deal with your steel and our problems by the ton, we thank you so much. Everybody, happy birthday! Bakoitzak ineko noztian, bisekin elkartzeko unia iritsi da. Aitor, zuretako, zer da zinemaldixa? Ba, aste bat, zeinetan eta bat ez bezinia arnazten dan, ez da? Bai ikusle moduan, bai gure kasuen baita pelikuliak unien edo baita ba, egile moduan, eta... Eta da, leku bat, zeinetan jende pili elkartzen den zure sektorikua eta horri txispak eta dateko aukeria mutatzen, ez da? Asier, zu zinemaldia gertuatu zinean, ja profesional bizera gertuatu zinean, edo sarrerak erosi kolia egin eta olako paperian behe egonza? Bo, nik uzle bezala, ez? Bai, andoaingo zine eskolan egonean, ja, bueno, zinemaldixan beti genden kolatzen alde guztitan, eta... Zine asko ikustarkoa naiz, eta da gozada bat aldorretatik. Ez bat ezbe goratzen dut Gaztian itzanea ikusten ditula ba, sekzioak, ez? Ola, igual zuzendari aspaldikoak, eta aukera hori, bueno, gauza ederra da, ez? Zinemaldiko zail ezberdinetan egon arren, Irizar zarian lehiatze zaile bisok, lagunak eta arerio, lagunak bakarrik, zel ikustu zuen zeuen papela? Lagunak, ez? Osa, ez dakit. Zela ez dakatu da zerraitek. Ba, oso giro honako gure artean, da, bueno, ba, leia dagoela, bueno, hor dago, baina ez dago, ez dakit azkenean, guk importantia da pelikulak jendean gana iriztia, eta zinemaldetik onda ateratzia, ez pelikulak hori da importantia, ez. Datu moguan, kuriosidea moguan, behin pelikulia eta guria editatu dugu nahiko beretsu eta toki berdinean. Osea, metro gutxillara eginean guditekin behek editekin egizian pelikulatik, ez da, orduan, bueno, azkenean konbibentzia bat bizi izan du prozesu hortan. Zinemaldixak honezkero erakutsi ditu aurtengo karta guztixak, azizaiei ja begiratzen, banik peli hau guztoko agaten ikustia edo zuzendari honekin igual batzart behat ikitzia ondo egilitzake? Ni hortan nahiko nagixan ez. Guztetxeat, bai haiek izatzu gauzak, ez da bai dakitzu zer bota bihar dauen, eta baina, bueno, batzuk ibilien dira, aste batzu lehenago ja begira, baitu honetan, eta pase honetan pasako naiz, eta ez dakiz zer. Ni hor, bitin bat, guzti egitea baita, harrapotia sorpresaz. Bai dakutzu hiru lau izan, ez da, hau nahiko nek ikusi, baina hortaz gain, zinemaldixa da, seguramente, lekurik bakarrenetakua, ondiokan pelikulate sorprendio aldotzuna. Ze beste pelikulak urtien ziaztena egin dianak, telegista montaten dianak, eta ja sobreinformazio bat egin datoz. Ja bakitzu ondo dauen, o guztau da, nebentzat guztau dan, edo ez orduan, zinemaldixan sorpresa hori nahi guztau etxan mantenitia. Eta gero, esan duzuna, zuzendarixekin elkartzeko eta hori, bueno, baina zuzendarixak produktoriak bai gabitzia, ez duzu, bueno, honekin ba, baskari bat komeniko zan, honekin ez dakiz ertal, hori ja badoia izten baita.
horrenbeste zinemaldi eta gero, jaialdi honek emuntutze aukeria zeure miton bat gertutik ezautzeko? Olako gauza kuriosioa gertatzen dira, ez. Bai, beti da aukera ondoko maixan hor, ez dakit, ba, aktore ikonon bat edo egoteko, eta da politxa, ez. Natural, ez, bizitzia hori, ez. Gero bestalde batetik, bueno, uste dut aktorien atzetik ibiltzeke hori eta gaina zinemaldi saia nahiko handitu da, ez? Ba, fan fenomen hori. Eta bueno, nire horri pixka tarritu itxen dozta, ez? Baina aldi berian ematen da justo Donosti ez dakit, edo inguru honetan, ba, edo zein tokita restaurante baten aktore bat lasai-lasai afaltzen ikusteko aukera hori, eta inork molestatzen ez dut zala, ez? Pixkat igual, Maria Cristina ingurutik kanpo eta hola, ez? Eta hori uste dute politxa dela eta herri bezala ere, ba, arro sentitzekoa, ez? Pertsonari bere momentuan, ba, lasai lagatzeko aukera hori, ez? Euskalduna, kontziente gara ze pixu daukan zinemaldixak nazioartean? Zinemaldixak? Bueno, nik uste baietz, ez? Zinemaldi hau nik uste beti goraka jundala eta bueno, informazioa iriste jako jendia, ez? Eta, bueno, A maila hori eukitzeak, ba, nik uste oso zabaldua da, hola, ez? Alde horretatik. Kuriosidade bat, batek bestian lana ikusi dau? Esan gendu, bueno, nola ongaren bat toki berea montatzen da montadore berdinakin, da soinu teknikari berdinakin, da esatek gendu, bueno, enbiago egun baten bat ikusi lehenengo eta gero bestia, baina ez dau euki aukeraik, ez. Zinemaldixak gertuatzen joan da nahinien, ja, pikimak gure artien komentatu duna, baina honezkeo zinemaldixen ikusi kondizio honetan eta pantalla hon batian eta soinu honak, ez. Eta, bueno, bai, ba, horben agikixe pikimak egon da nik uste dut. Gure aldi bentzepai. Zer falta da industriak, zaskotan ezatea, jo, zinia beti krisian da hola, zer botatzen zuezuek faltan, ez dakit instituzioetatik, enpresen perroetatik, nun falta da rondion apoio apur bat, bueno, ba, zinia edo industria hau goraka azteko. Uf, galdera korabiotzu da, gauza asko da duz hortartien, ez da, bueno, nik txikitetik azitea, guretik azitea, nik esango neke ez gaudela egoera txarrian, osea, ustot, oeto asko zobeto egon lehikela, baina baita usteot ondala esfortzu hondi bat, sektore ezberdinen artian, sortzaileak, produktoriak, gero erakundiak, bai lortu dagoela nola baita edo hauspotu eta honi injar bat emutia. Hau batxe beste izan zen fikzinuan irudi realian edo bitima eta tiera hiebena ornada honi edo, osea, barri honi, eta hortik aurrera irten dira pelikula desberdina pitinka oso desberdina behin artean eta baita oso egile ez dakit izango beke sensible desberdinekuekin eta horrekin jartu injau nire ustez Euskal Herrian edo zinemak dakon ba bueno ez dakit entzutia edo ikuslia ere ohitura ikustea gauza bat edo ondo dauena ja ez zara faten bakarrik militantziatik baizik eta kontuz, euskara zinako, euskal zinematik ertenako zerbait gustatu altxat, ez da, leheno indala igual amaz urtetzana, hain posible. Zu kaupa etxe beste aipatu duzu, baina nik loreak gituko nauke, amama gituko nauke, handia, kozientze zaie zenbat lanen jo zuen geure txikitasunean haundidan industria baten alde? Bueno, guk modu inkozientze batian, hasi ginen, zine itxen, baina, bueno, sekulaztu duki ba, komplejuik eta beti duki dugu helburu badala zine hona itia, ba, euskeraz izanik, ba, ez dagoelako beste modurik, ba, kanpora eta errekonozimento ba, kanpoko atiak zabaltzeko, ez? Eta alde horretatik, bai jarritzen dugu igual, ez? Bai aldatu diala gauza asko indala ba, opatxe bestetik, ba, batez behin ikuste dute ekipo potente bat dagoela, familia handi bat teknikoena eta produktorena eta zinegileena ba zinea egiten ari garela modu natural batian eta bueno, nik uste dute egiten dian pelikula bakoitzak ere pausotxo bate aurrera hau emoten dagoela eta nik horra ipatuko neban handia, zeker mandotza handiak Euskal Zinema entzein, ba, inork niko indala 10 urte o 8 urte ez nun imaginatuko horrelako presupuesto eta holako ausar pelikula ausar bat egitea ba epokakoa efektu bereziekin eta orain da momentua ja hurrengo proiektua pixkat
bueno, ba, lotxagabe haundiagoa edo planteatuko duguna, ez? Eta poliki-poliko egoiaz, pelikula bakoitzakin, ba, atia zabaltzen, eta gero, bueno, bebai atzeti datozen gazteak ere ikuspuntu ezberdinekin, eta hori da, enbiar dana, edo nik uste dute ona dala, ez? Euskal Zinegentzai, ba, hori, ba, gotia begira ezberdinak, eta bakoitza bere lanean, eta zer hilo lan egiten, ez? Eta lan egiten dugun egin aterako dira beti pelikulak, ba, zabalduko dutena, ba, bidia kanpoan eta arrakasta eukiko da benak, ez? Ikusi duzuenez, Debagoienak goimaiako ordezkariak izango ditu zinemaldian. Hortaz, argiak itzali eta zineaz gozatzia baino, ez da falta.